Bueno, ba, egunon, guztioi, eskerrik asko etortzeagaitik, dakizuen moduan gaur Bilduk antolatu dituen jardunaldien inguruan edo jardunaldi hauen aurkezpena egiteko deitu zaituztegu, ez? Denok dakizuen moduan Bilboko udaletxeak aurten abiatu du APOA edo hiri antolaketarako plan orokorra berridazteko prozesua. APOA gure hiriaren etorkizuna definituko duen hirigintza tresna da. Eta hori horrela izanik bere biziko garrantzia dauka hiritargoak prozesu honen inguruko eta edukiaren inguruko ideia izatea eta baita parte hartzea. Planaren berridazketaren baitan parte hartze prozesu bat badago, udalak antolatutako parte hartze prozesu bat. Momentu honetan eskaintza publikoko prozesuan dagoena, baina udaleko beste parte hartze prozesu batzuk ezagutzen ditugunez, pentsatzen dugu, kasu honetan ere, erabat zuzendutakoa eta mugatutako parte hartze prozesu bat izango dela. Hala ere, prozesu honekiko ditugun mesfidantzak izan da ere, bertan parte hartzea beharrezkoa izango dela uste dugu. Hori dela eta, eta udalak bere parte hartze prozesua abiatu aurretik guk eztabaida eta analisia ahalbideratuko duen jardunaldi batzuk antolatu ditugu gai berdinaren inguruan. Jardunaldi hauek dinamika parte hartzailea izango dute eta islari jakitunekin guretzako bildurentzako prozesu honetan garrantzitsuak diren klabe batzuen inguruan eztabaidatuko dugu. Jardunaldiak datorren maiatzak 10, 11 eta 12 izango dira eta Aldezarreko La Bolsa Kultur Etxean burutuko dira. Jardunaldien helburu orokorrak aipatzearren hiru izango ziren nagusienak. Hiri ereduaren inguruko analisia eta gogoeta burutzea, elkarlana sustatzeko topaketa eremua bilatzea eta esperientzia ezberdinetako zubi eta harreman eremua izatea. Baina gero badaude ere helburu zehatzak eta batzuk aipatzearren herri partaidetzarako deia lusatzea izango da helburu zehatzetako bat edo handik haratago hiri realitatearen hobekuntzarako proposamen zehatzak egin gai ezberdinen inguruan. Besteak beste, auzo desberdinetako bizitzari dagokionez, hiri ereduari dagokionez edo arlo zehatzei dagokionez, emakumeren ikuspegitik, umeen ikuspegitik, gazteria edo adinduen ikuspegitik. Nori zuzenduak daude jardunaldi hauek? Guk pentsatzen dugu hiriaren eraikuntzan pertsona orok parte hartu behar duela. Horregaitik esaten dugu jardunaldi hauek ez direla teknikoak. Eta hiriaren eraikuntza horretan ekarpena egin dezakeen edozein pertsona ongietorria izango da. Hiriaren diseinuan eta antolaketaren edozein ere mutan parte hartzeko prest dagoen ororentzat izango da. Bai hirigintzaren esparrutik, bai ekonomiaren esparrutik eta baita esparru sozialetik. Esan dudan moduan hiru egunetan izango dira eta zergaitik hiru egunetan? Egun bakoitza esparru bati erantzungo diolako. Lehendabiziko egunean hirigintzaren eremuari erantzungo dio, bigarrena ekonomiaren eremuari eta hirugarrena eremu sozialeri. Osteguna maiatzak 10 Unai Fernandez de Betoño izango dugu plan orokorra eta hiri ereduari buruz hitz egiten. Ostirala 11 eremu ekonomiko politikotik hiri antolaketarako plan orokorra esparru globaletik aztertuko dugu. Hiri industrialetik enpresa hirirako igarobidea eta honen talkak. Eta azkenengo goiza izango da parte hartzea gehien bultzatuko duena. Eremu sozialetik aztertuko dugu eta goizean goizetik lantalde ezberdinak osatuko dira. Lantalde hauek lau lerro zehatzen inguruan eztabaidatuko dute. Lehendabizikoa hiria auzoetako ikuspegitik. Bigarrena genero ikuspegitik. Hirugarrena hiri jasangarriaren ikuspegitik eta laugarrena hiria hiritarrongandik hiritarrontzat. Bukatzeko larunbata 12 auzo elkarteen paperari buruz eztabaidatuko dugu
eta mai inguru horretan hainbat auzo elkarteetako ordezkariak izango ditugu. Zaten nuen moduan, jardunaldia hauetan, eremu ezberdinetako pertsona ugarik parte hartuko dute. Eta uste dugu, hainbat izlarien presentzia azpimagarregarria dela, beraien ibilbidearen gatik eta ba, daukaten jakituria guztiaren gatik. Lehen da biziko gunean, Unai Fernandez Betoño, Euskal Herriko Unibertsitateko arkitekturan irakasle elkartu eta doktorea izango dugu. Bigarren egunean apur bat esparru globaletik apoaren azterketa egiteko Merce Cortina Oriol, zientzia politiko eta administrazioan lizentziatua Bartzelonako Unibertsitate Autonomoan, demokrazia parte hartzaian eta garapen komunitarioan espezialista, UPV eta zientzia politikoetan doktore gaia, eta gaur egun ekonomia aplikatuan irakasle, eta Nicolás Esgligria izango dugu, soziologian lizentziatua, mugimendu sozial ezberdinetan parte hartu duena, Malagako Casa Invisible herri zentroko kidea, eta Malagako Demokrazia Real ja parte hartzen duen pertsona, ez? Eta Balagar, honez gain, instituziones del komun doktoregoan tesian ari da lanean. Eta eremu sozialetik, esan dugun moduan, lau lantalde egongo dira, lehendabizikoa, iria auzoetako ikuspegitik, zorrotza bizirikeko irukide etorriko dira auzoko esperientziari buruz hitz egitera. Bigarren lantaldean, iria generoren ikuspegitik gai horri buruz hitz egitera, iria kolektiboko kide batzuk izango ditugu. Hirugarren lantaldean, hiri jasangarria Florent Marseillesi desaskundeako kidea. Esan behar dugu Florent Marseillesi kanal eta portu ingeniaria dela Lyongo Frantziako unibertsitatetik. Eta hirigilea Parisko Zientzia Politikoetako Institutotik. Horretaz gain, desaskundea edo ekuo bezalako mugimenduetako kidea da. Eta laugarren lantaldea, iria, hiritarrongandik hiritarrontzat, iria garapena eta inklusio sozialari buruz hitz egiteko, Carlos Azkuntza izango dugu, bera Bilbao La Vieja Zabala eta San Franciscoko koordinadorako kidea da. Eta esan dugu moduan, larun bata, bukatzeko, mai inguru bat izango dugu, auzo elkarteei buruz hitz egiteko, eta bertan hiru pertsona izango dira. Alde batetik Nacho Murgi, Madrileko auzo elkartetako federazio erregionalaren presidentea. Bestalde batetik Luis Rabel, bera la Asociación Vecinal de Esquerra del Sample kidea izan, bueno, kidea da, eta Bartzelonako auzo elkarteko federazioko bigarren presidente ordea. Eta hirugarren kidea Carlos Ruiz Bilboko auzo elkarteetako federazioko kidea izango dugu. Orduan, ba, bueno, hemendik deialdia lusatu nahi diogu mundu guztiari jardunaldietan parte hartzeko, zuei ere komunikabideei bertaratzeko. Gurekin izan ditzazke zuen harremanetaz gain aukera dago baita ere interesgarria iruditu alzaizuen islariren batekin elkarrizketak bideratzeko. Orduan, ba, bueno, nahi duzuen erako, pasatu dizuegun txostenean, hor badaukazue harremanetarako kontaktua.